JJ zazpien tan esnatu zen goizartan, beti bezala. Garbitu eta bizarre egin zuen, beti bezala. Naranja aura hartu zuen, beti bezala. Eta gero jasen hasi zen. Txukun eta aldura jantzi zen, bere estiloari alako kutxe esport eta zarra ematea ahaztu gabe. Banku bateko administrari bati zegokion bezala. Oinetakoak ziren bere itxureri erantzen zion azken ukitua, eta goizera errapikaten zuen arritu berbera. Lauan kanjarri eta bezperan ohepera botatako zapatak bilatu. Kin aldagai zaberize zapatak ohepera botatzearena, dena den horrek ez du esan nahi bere jainzkerak alderdi hura zaintzen ez menik. Aitzitik zapatako ohepean aurkitu ondoren garbitu eta lustra ematen ziren patxadas.